Tarteka, denen artean kantatzeko moduko kanta batek eteten du kontakizuna. Zazpi Euskal Herriek bat egin dezagun. Guztiak, beti-beti gauden gu Euskaldun. Agur eta ohore Euskal Herriari, Lapurdi, Baxenafar, Ziberu gainari, Bizkai, Nafar, Gipuzko eta Arabari. Zazpiak bat besarka lot beitez elkarri. Aritz eder bat bada gure mendietan. Zazpi adarrez dena zabaltzen airetan. Frantzia, Espainian bi alderdietan, hemen hiru eta han lau, bat da zazpietan. Zuri gaude otoitzez Jaungoiko Maitea, lagun ezazu zerutik euskaldun jendea, begira dezan beti lehengo fedea, zor zaizkion zuzenekin erdietx bakea. Eki argiz betea zeruen loria, gauerdi argian izarren joria, musika isilean, dantzan elkarrekin, miliar bat galaxia, mila miliar eki. Agur argizagia, agur artizarra, ametsik ederrenak, orotan maiteenak, egun batez helduko zuregana, aingeruak bezala hegalez gizonak. Olako ondasunak ospean ikusiz, merezi izan gabe gozatuz doainik, norbaiti nahi diot eskerrak itzuli, zein erailek zauzkate zeruan ereinik. Zure aurrak izanez ezkara nor nahi, gure primantza eta bai anai artea, behar genituzke beti gogoan eduki, lurrean zabaldadin izarren mengoa.